Kuadrillak da pixkat proiektu bat da, bere asmoa da gazteen euskara ohituretan intziditzea eta horiek pixkat eraldatzea. Eta batik bat bere asmoa da kuadrillak elkartzea haien espazio informaletan astean behin euskaraz hitz egiteko. Batez ere euskara erabili nahi duten gazte horiei aukera emateko modu jarraikortasun batekin euskaraz aritzeko eta ohitura haiek azkenean aldatzeko. Nik bere garaian nahiko maila txarra neukan eta nahi nuen maila hori hobetu. Eta horregatik, orain dela 3 urte erabaki nuen Mintza Kuadrietan izena ematea. Eta hori, pixkat euskarekin neukan harremana berreskuratzeko eta praktikatzeko, batez ere. Ni nator Azpeititik ez, eta hortaz, han bizitzetik handan euskaraz hitzetik honea etorri, eta hemen Iruin herrian euskaraz hitz egitea, baina igual lezain han bezain beste hortaz. Unilen sartu nintzen euskara taldien, eta hor bialduzi guben Mintza Kuadrillai buruzko informazio dana, eta ikusi nun, eta esaron, igual, ondo egon leike ez, kuriosidadi eman zin, eta probatzeko, pixkat jendik egin da euskara zarremantzeko eta hori. Asko dira somatu daitezkeen beharrak. Egia da gure ingurunean eta azken finean gazte gehienak D eredutik gatozela ez, eta orduan euskaraz ikasi dugula, baina esan beharrekoa da ere eskolan euskaraz ikasteak ere ez duela bermatzen gerora euskararekin trebetasun handia izanen dugunik, eta orduan askotan kostatzen zaigu gero espazio informaletan euskara praktikan jartzea ez, askotan lotzen dugulako espazio oso formaletara, eta orduan gure aisialdiko espazioetan eta edo sozializazio espazioetan gure ohitura da azken finean gaztelaniaz hitz egitea. Eta hori izanen litzateke problematika nagusiena ez, ohiturarena. Bestetik ere askotan ezakit gaztei leporatzen zego edo euskaraz dakizue eta ez duzue erabiltzen, baina nik uste ere aztertzekoa dela ingurua gutxienez Iruin herriko errealitateari begira baliabide gutxi ditugula ere euskaraz hitz egiteko edo euskaraz eroso sentitzeko, ez? Gero ere igual euskararekin espazio erreferente batzuk sortzen hasi dira eta Laba bezalakoak edo Iruinkokoa bezalako zerekin nik uste hoiekin aurrera pausak egin izan direla, baina oraindik ere lan asko gelditzen dela eta batez ere gazte perfil ezberdinei iristeko. Nik uste hori, gazte batzuk hartzen dutela hautua eta hasten direla sartzen horrelako proiektuetan edo gertuago daude, baina beste batzuk igual, plazetan eta adibidez, auzoko plazetan entzuten dena gaztelania da eta nik uste dela ohitura faltagatik batez ere, erreferentzialtasunak nik uste ere paper garrantzitsua jotzen duela. Adibidez gelan oso jende gutxik daki euskeraz, eta daki jebenak elkarren hartin ez egiten euskeraz, igual batek ez baldin badaki ja ez da egiten. Ohitura elkarren hartin euskeraz gutxi egiten adibidez nire gelakuk igual aldezarrea etorri da gauzi aldaitea. Igual, ostegun baten iluntzien, igual notatzezu jendik euskeraz gehiago egiteula, baina nik honea jau eta nire inguruen, nik nire etxien Azpeitin bizidetenan oso desberdine da egoerie. Handan euskeraz bizitzetik da badakizula kalea erten da edo zeinekin euskeraz lasaien laikezula, hemen kalea erten da pertsona batekin topau da gero euskeraz hasiko naiz, erderaz, ez dakit. Nik baitu bi kuadrilla, bat hemengoa, Iruñakoa, betiko lagunak, eskolan ezaguntunak eta institutuan. Eta haiekin egiten dugu batez ere gaztelaniaz, ia beti edo beti. Ikasi dugu ereduan eta kuadriako gehienek ez dakit euskara. Edo batzuek badakite pixka bat, baina oso gutxi, eta gara gutako bik edo dakigula, baina normalean gaztelaniaz.
Eta gero, baditu herriko lagunak, erronkarikoa naiz, eta hango lagunek dakite, gehienek, ez guztia, baina gehienek bai. Orduan, erronkarin bai gure artean normalan euskaraz egiten dugula, justo euskaldunak gaudenean, elkartzen garenean, euskaraz egiten dugu. Orduan, nire gustatzen zait euskaraz egitea eta lagun artean, eta gustora nago euskaraz hitz egiten. Niri hasieran eskaini zidan euskara lotsarik gabe hitz egiteko une bat. Eta une bat ikusteko gaitasuna neukala hala edo nola, baina hitz egiteko gaitasuna neukala edo elkarrizketa bat mantentzeko gaitasuna. Ni gaizki hitz egiten nuen, oso gaizki, baina ikusi nuen ulertzen nuela eta kapazan nintzela euskaraz hitz egiteko edo bintzat harreman bat euskaraz izateko. Nahiz eta gero nik modu batean edo bestean erantzun. Eta gero eman dit aukera gazte euskaldunak ezagutzeko. Azkenin jakitie, hemen Iruña herrien, badauketela aukerie jendikin euskaraz mintzatzeko. Eta hori tokitxo bat bilau nire izeteko igual etorri dana euskaraz zitetiken, batea dana erdera zitea, ni oso raro sentitzen nintzen hasiera baten, ez nintzen ni sentitzen. Hortaz, jendi topa euskara zitidaketena, azkenin nire lekue bilatze, bilau etor. Uste dugu gaur egun gazteen artean sortzen dela euskara erabili nahi dugun gazteen komunitate bat, eta gure asmoa hori beti Iruña herriatik hasita beste leku batzuetara zabaltzea eta beste lekuetako gazteekin harremantzea oso positiboki baloratzen dugu. Azkenean ere batez ere problematikari emateko ikuspegi orokorrago bat eta ez mugatzeko justo hemen bizi ditugun egoerei, ez? Eta ere beste esperientzietatik ikasteko, Euskal Herrian ematen diren beste herrietako egoerak hobe ezagutzeko eta gero igual horietatik ere ikasteko eta inkluso hemen martxan jartzeko edo ideia berriak jasotzeko. Eta ere ikusteko beste herrietan nola egin duten hemen ere hori aldatu ahal izateko edo gako batzuk hartzeko azken finean. Donostin gera euskara elkarteak abiarazi du eta hori Hondarribin aurten hasi berri dira. Eta pixkat gure asmoa da batasuna lortzea eta koordinazio moduko lan bat egitea. Ulertzen dugu azkenean gazteen euskara ohituretan problematika asko partekatzen ditugula eta problematika hauek hartzen dutela ikuspegi orokorrago bat eta orduan koordinazio hori emateak ahalbidetu dezake eraginkortasun handiagoa edo gehiago eraldatzea. Ulertuta ere tokian toki problematikek hartuko dutela forma ezberdin bat eta orduan errespetatuz bai Donostin bai Hondarribin sortzen diren taldeek bakoitzak funtzionamendu propioa izanen duela. Eta pixkat ikuspegi horrekin batasuna emate aldera eta koordinazio lan hori bultzatzeko. Alde batetik ondeongo zen herri desberdinetako errealitateek jakite da elkarbanatzie eta igual danon artien euskeran alde ze inlaiken komunien jarri eta bere igual ekintza aldetik ez da topaketa batzuko hi. Ongi logoke elkar ezagutzea, modu batean edo bestean ez dakit, eskari bat eginez edo mendi txango bat, edo ez dakit oitxaldia, edo ez dakit mai borobil bat, ez dakit. Baina horrelako zerbait elkar ezagutzeko eta Euskal Herriko jende gehiago edo jende euskalduna ezagutzeko eta lotura gehiago izateko. Motivazioa besterik ez da behar, hori, pixkat, bi bide edo proposatzearren, alde batetik edo herri edo hiri horretako euskara elkartearekin zuzenean harremanetan jarriz ez, horren bitartez azkenean igual baliabideak emango zituena edo taldeak sortzeko, edo bestela zuzenean Mintza Kuadrien egitasmoarekin harremanetan jarrita, edo Euskaltzale topagunarekin ere gaur egun dela guztiak kudeatzen duena.
Eta hori gero bai, hori errealitate ezberdinei begira, talde horiek emango zen aukera bakoitzak nahi duen bezala funtzionatzeko edo igual pixka irizpide amankomun batzuk jarri bai, lehen aipatutako batasuna lortzeko, baina bai errealitate bakoitzak eta gazte talde bakoitzak ere aukera izanen luke nahi duen moduan talde hori aurrera eramateko. Izena emateko eta parte hartzeko aukera bastante erraza da. Batez ere gure sare sozialetan ageri da link bat izena emateko, Instagramen dagoena, eta bestetik ere beste aukera bat da Euskaltzaleen topagunarekin harremanetan jartzea, azken finean Mintza Kuadrien proiektua Euskaltzaleen topagunak gaur egun kudeatzen duen egitasmoa delako.